hemendik zeru goian zehar. Amabi margo biziz jantzitan. Jakizue burruka hau irabazita ere espazioko beste bi gerlariak ni baino asko sendoagoak dire. Almenak eta muskuluak ez dira nahiko irabazteko burua erabiltzen jakin behar. Laguna utxakatik sakrifikatu dela ustegia. Ia idaztan erakutsi eta lagun gisa hitz egin didan bakarra. Bezala ezertarako ez pentsar guztia bigarren mailako soldadu izaten dut. Gogor lan eginda, Bigarren mailakoak elitekoa menpera dezake. Freezer hilegi behar duzu entzun, hilegi behar duzu. Neu nausi, iota utzi, ez dit inok egingo barrari, nire lepotik. Neu nausi, iota utzi, igerian ez dago arraini, irabazteko niri. Neu nausi, iota utzi, ez da sortu